Aurten final ederra, gure arabera, daukaguna ematen saiatuko gera. Ni duela lau bat urte hasi nintzen, jokin da ministro eskola motivazio saio bat ematen etorri zin da horren ondorioz. Josu Behartza txonpela etortzen uste eta asteazkenetan biltze ginela eta antxe hasi nintzen duela lau bat urte Ibainezekin batera. Ni hasi nintzen baita duela lau bat urte igual benuotik gaztan launei tontu nahi zen pixka saltzea zen da baina gutxera giro hortan igual laune alkarria egin auto zinen duela lau bat urte Xenpelarrekin baita eskolan da joan batea zinen. Ni uste bertzotan lagun hartin hasi ginela eta logiko edan bezala erosuen bertan sentitzea, bertso eskolako afai eta bazkaietan horien ondoren kantatze honi holako kriston konplizidadia holako eta konfiantza maila handi bat eta konfiantza maila handi horrek emate baitu erantzuneke konfiantzazkoek izatea eta oso ezagutze du elkar eta hor gozatze du gehiena saio horietan. Nei orokorrien oinarte parranatan daetik kantatzi da asko guzai zentzat. Gero egin izan berra baldin txapelketaten da asko nahi zili. Esatet oindala hilabete batzuk erniarra izari gana ertzen da lehenengo aldile hon txapelketaten da diferente zentiu nintzen hola ez da hondi da molda berra ikuzat hondi. Ta bertan kantatzeko badago aukera ea ez geran erortzen tabladutik bera. Nik hau dut laugarrengo aldile Gipuzkoako eskolarteko txapelketan ateatzen naizena. Aurreko 3 urtetan ez duki suerteik finalik kantatzeko eta oin aukera dauket eta aprobetxatzen zailo gunez. Horten apuntan ez lehenengo aldiz da finalea eta suertio gintzet guztua lehenengo horti eta finalin daula da. Nik kanporaketak eta ikusita eta pixket nola jardun deun ikusita nahiko baikorra naiz ez. Bertso eskolan kantatzen duen bezala kantatzen aldin badola zaitasunez, egozeini aurre egiteko aukera dut. Lehenengo hortia eta bere kultuna hartu baina ni uste zoze ondo ertenezko da suerte pixka aldin igual gaitasunekin nahiko ondo egiteko eta gogukin gai. Nizta egin irabazle izaten ausartuko nintzen, baina bai guztoko eta bertsole bat Maider oinartiarra dela, ustetelako neska horrek gozau egiteola bertzotan eta gozau eberala bertzotan. Ni neu ez da enitzen ausartuko esaten hola irabazle 5 bat, baina bai, ez da iruditzat joan gurutxao nerekin oinarte bertzotan da iruditzat indegila zeo, ez da konfiantza hori hola zeo zeiteko dago ez da. Horten txapela dator erniarra itzera. Gu erniarretzen hasi ginen bertzotan da lagundu azera baten dana izintzen guretzat erniarra eta azkenik behaiek erakutsi zioen bertzotan erniarretzeko irakasle etorri zen eskola eta guri bertzoa erakustea eta oinarri hori inda gero aurraren lagunarte hortan egin deu eta aurrein berba deu nik argi hauket lagunarte horrek horren berdu da. Erniarretzen hasi aurretik guri eskola etortzizkion irakasleik erniarretzeko kidiek hau da, irakasle gisa erakusten da azteko bertzu da hola eta hortik geho urte batzuk indako noindala pareat urte sartu ginen erniarraitz elkarte honetan hemen kantatzea da hola eta hemen ez da hini beste eralda egizet diferentzia jendik bidin aurra inala txarkutea bertzu da gauzana egin bezala eta hemen ez da zandik pauso atletik aurra segiduna gonea torriala eta hemen desberdin biziala iruza baina alare hemengo giruta pertsona zelara asko laguntzeko. Aurten